Gaueko 12ak 25 gutxi, pronostikoak betez, 22 eta 15 irabazi diete, Jakak eta Iztuetak, Larrazabal eta Landari, Amorebi eta Etxanoko Amorebi eta laugarrena pilotalekuan, jokatutako binakako txapelketa nagusiko bigarren kanporaketan gogora ezagun, aurreko jardunaldian, azken jardunaldian, final laurdenetako ligaxkakoan, batetik Jakak eta Iztuetak galdu egin zutela Elordi eta Zabaletaren aurka Altsasun, eta galdu egin zuten baita ere Larrazabalek eta kasu honetan Eskirozek, Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan, Altuna eta Eskurdiaren aurka gaur Una Islanda Jon Mari Eskurrenaren lekuan jarri dute, enpresak erabateko konfiantza eduki du Oiartzungo atzelari gazte eta sendoarengan Morga Etxebarria eta Lizeaga bezalako pilotarien aurretik. Pentsa, Una Islandak orain hilabete eskas egin zuen debuta Oiartzunen bere jaioterrian eta jada bere laugarren partida lehen mailako playoffetakoa izan da. Hori ez da noski askotan gertatzen, baina alaxe egokitu da, enpresak alaxe erabaki du, eta mutilak erantzun on baino hobea eman duela esan daiteke. Gauza asko daude, norgehiagoka honetaz iruzkintzeko, azken finean ez da sekula erraza izaten pilotari edo kirolari batentzat horrelako kanporaketa bat jokatzea, ia da biziko partidak izaten dira, tentsio handikoak eta hori hasieran nabaritu da. Hori nabaritu zaie gorriei. Una Islanda berriz epelak eta bi ematen hasi da. Ze lehen tantoa jokatu duen Oiartzungo atzelariak. Bakarren batek zalantzak balima zituen behintzat maila honetara egokituko zen edo ez, lehenengo tanto horretan usatu dizkio. Sekulako zapraldiak eman dizkio eta azkenerako Martxel Iztuetak erreboteko zulotik ez du pilota hori eramaterik izan eta hortxe iritsi da urdinen lehen tantoa. 3 eta huts aurreratu dira eta hor naiz eta hasiera besterik etzen, Jaka eta Iztuetak tentsio berezi hori nabarituko zuten, jada partida aurretik bazegoen eta areagotu egingo zitzaien logikoki, azken finean favorito denarentzat ongi hastea beti funtsezkoa izan ohi da dauzkan zalantza horiek eta uxatzeko, baina ez da horrela izan eta buelta eman behar izan diote eta lehen zatia oso berdinduta joan da 8-akora arte. Batetik bi atzelariak ikeragarri jokatzen aritu dira, Una Islanda pilota bikain kentzen, bi esku bikain dituen atzelaria da Oiartzungoa, Martxel Iztueta joan den urtean maila bikaina eman zuen binakako txapelketan eta urten beste hierarkia batekin aritu dela esan daiteke, joan den urteko apur bat praktikaldia izan zen, aurten jada bertan lanean ariko balitz bezala aritu behar zuen Martxelek eta benetan bikain aritu da. Gaurkoan ere ofizio handia erakutsiz hasieratik, pilotakadak ongi astinduz, eta Erik Jaka ikusi dut bere biziko txisparekin. Oso garrantzitsua zen gaurkoan Erik Jakaren papera, batetik duen esperientziagatik eta bestetik tantoa amaitzeko duen gaitasunagatik. Badakigu Amorebi eta Etxanoko pilotalekua ez da pilotaleku erraza aurrelarientzat, ez da pilotaleku erraza tantoak amaitzeko, eta hori noski Erik Jakarentzat ez da bat ere mesedegarria, baina hala ere aurpegia atera behar izan duenean, unerik kritikoenean, eta hor asmatu du. Iker Larrazabal ikusi dugu apur bat deserosoago. Ongi mugitu du pilota, Amurrioko aurrelariak, sakeak ere azpitikan Jakari ezkerra ireak kenduz ongi atera ditu, baina gero une erabakigarrietan eta esango nuke ez duela ongi mugitu eta Jakari behintzat nahiko eroso ikusi dugula aurreko kuadro horietan defentsan. Gerora baina partida hautsi eginda. 12 eta 8 iritsi dira lehen etenaldira eta une kritikoa kasu honetan urdinentzat zen. Azken finean tanto gogorrak izan dira hasierako horiek, denentzako da exigentea, baina bereziki hasi berri den
pilotariarentzat eta are gehiago atzelaria baldin bada, atzelariak beti kantxan aurrera eta atzera gehiago ibili behar izaten duelako eta besoa ere gehiago behartzen duelako normalean pilotaka da luzeagoak eta aurrelariari kentzerako garaian Unai Landak bi beso luze ditu, benetan mutilik eragarria da, 1,88 luze, pentsa, zenolako armario zarra den Unai Landa, eta beso horiekin bikain fin ikusi dugu, baita bigarren zatian ere. Ez zirudien lehen zatiak asko erasan dionik, egia da, partida aurrera joan denean utsen bat edo beste egin duela, baina orokorrean tinko eutsi dio, itxatxi egin da kantxan, eta partida duina baino gehiago egin duela esango nuke gaurkoan Unai Landak. Bere ala joan zaizkie, horixe izan da, Larrazabal eta Landarentzat pena, 15 eta 8 jada horre kontrolpean zuten partida, baina 17 eta 10 horretan Martxel Iztuetak kolpe txarra hartu du erreboteko zuloan ukalondoarekin jodu uste dut erreboteko zuloa edo eskuarekin, kontua kontu min handia hartu du, keinuak nabarmenak ziren eta Inigo Simon medikuarekin batera aldageletara joan behar izan du Tolosako atzelariak, zalantza ugari sortu dira hor, batez ere naiz eta aldea oraindik ere handia zen, Jakak eta Iztuetak 4 tanto egin behar zituztelako eta Iztuetari luzea egokitu zekiokelako partida. Kontua kontu berehala atera da, lehenengo pilota hori txapapera, pilota garbia bota du, baina gerora maila onean ikusi dugu, hala ere, urdinek estutu dituzte, Larrazabalek esango nuke lehen zatian ez, baina bigarren zatian hor 12 eta 8ko horretan, 8 eta 12ko horretara hurbildu direnean, 2 tanto on egin ditu, eta hor bazirudien behar bada sartu zitezkeela, naiz eta ez diren partidan sartu, baina azken zati horretan sufritu dute gorriek eta aurretik ateratako alde horri esker norgehiagoka aurrera ateratzea lortu dute. Zergatik Martxel Iztuetak oso larri amaitu duelako fisikoki eta ikusiko dugu ordu gutxi izango dituzte igandeko partida horretarako, ez dirudi eskuetatik arazorik duenik, hori funtsezkoa da pilotariarentzat, fisikoki errekuperatzeko ea zer moduz dagoen, eliteko kirolariak dira, eta hauek berreskuratuko dira inolako zalantzarik gabe, baina ea freskotasun puntu hori arrasaten erakusteko gai baote den Martxel Iztueta. Kontua azkenerako 22 eta 15 amaitu da partida, Larrazabalek gauza onak egin ditu, baina apur bat prezipitatuta ere jokatu duela esan daiteke zenbait unetan, etzen partida erraza beretzat ere, goi mailan hasi berria da, eta bera baino are gazteagoa eta are esperientzia gutxiagoko batekin jokatu du, noski hor esperientziak ere asko egiten du, eta gaurkoan gorriena nagusitu da Jaka eta Iztuetarena. Beraz, Larrazabal Mari Ezkurrena bikote titularrak agur esango dio binakako txapelketa nagusiari, hautagai nagusietakoak ziren, baina zer diren kontuak, Jon Mari Ezkurrenak min hartu zuen, eta horren ondorioz ez du gaur jokatzerik izan, ez da aurreko jardunaldian ere, aldiz Iker Larrazabalentzat pena handia, baina oraindik ere Amurrioko aurrelariak baditu erronkak. Joan den urtean buruzburuko txapelketa nagusian finalerdietan sartu zen, aurten final laurdenetako ligaxkan sartuko da zuzenean, eta hor erronka ederra bezain polita izango du aurrean, eta gauza handiak egiteko gaiden pilotaria da buruzburu. Iker Larrazabal gainera lehengo urtean eman zuen eta aurten eman duen jauzi horren ondoren. Jakak eta Iztuetak berriz igandean jokatu beharko dute Arrasateko Uharkape pilotalekuan Zabala eta Martijaren aurka, eta bertan erabakiko da nor izango den Laso Albizu, Elordi Zabaleta eta Altuna Ezkurdia bikoteekin batera finalerdietako 4. bikote hori. Gu pilotari dagokionez bihar itzuliko gara, kasu honetan Azkoitiako Gurea pilotalekuan 2 norgehiagoka jokatuko dira, batetik partida erabakigarria
binakako B-serie txapelketako 3. kanporaketa jokatuko dute Amianok eta Eskirozek Salaberria eta Gaskueren aurka, partida hori erabakigarria izango da, eta bestetik Beñat Zubizarreta laugarrena Ataungo pilotariaren debuta izango dugu. Esan genuen aurrekoan pilotari dagokionez asteburu eta aste tartean ere izan dugu emankorra zetorrela, eta atzo hasi zen, gaur eman zaio jarraipena eta bihar noski jarraituko dugu. Gogoratu, Jakak eta Iztuetak 22, Larrazabalek eta Landak 15, Amorebietan.